honekin, beraz, gaia guztien dugu, hondakinen gaiari itxira eman behar diogu, eta gidoiarekin jarraitzeko orain bai eragilei emango diogu hitza, hainbat eragilei gonbidapena luzatu genien galdera bat botaz ezaten, gaur hemen ordezkaritza bat daukagu, eta Rebeka gure lankidea berekin izango da. Gogorazten dizuegu galdera irekia izan behar duela, hautagai guztiek erantzungo dutela, eta ordenari jarraitu. Bueno, nekane Arsuagak egingo du galdera, Zero Zabor taldearen izan. Bai, bueno, galderein baino lehenago, puntualizazio txiki bat, hondakin gaia, ez? Hondakin gaian Tolosan, guzti izan dela herri bakarrenetakoa, hondakin maila sortu zala dela 3 urte, prozesu hau nolabait, edo bilketari eta bai kudeaketari erantzuna emateko. Prozesu hontan nik hemen entzun den maila eta mingarria osa taldean, benetan, haserretu geha, ze alde batetik, peiok ez ginen hor egon ez dakiz zergatik, maila irikia zan, danak konbidatuta ginen, PP ez da egon, zuek gozu zergatikan, EAJ eta soek mailan hasi zineten lanean eta funtzineten oso... Barkatu, galdera egin behar zu, ez du inuko baloraziorik egin. Galdera izan behar du irikia. Bueno, galdera, bi galdera, aldatu da pizkatzea, bat Ibaiei, 2014ko... Galdera ireki ezen behar du, ez dizu inori zuzendu. 2012ko udal plenoan, Uztailako udal plenoan, onartu zen Tolosarako 2014ko 170 gaika biltzea, lortu den helburua, eta bigarren helburua 2016ko 185 gaika biltzea. Ze helburu hori lortzeko, ze hobekuntzak, ze aurrerapausoak pentsatzen duzu egitea edo. Bale, mila esker, ordenarekin jarraitzeko, Josi Nazioak izango du hitza horrengoan. Minutu bat. Bai, ni bakarrik galderari erantzungo diot, balorazioak, nahi bazu beste leku baten itzengo du eta lasai gainea. Zu aipatu duzu, eta lehen nolabait olatzek nolabait esan du eta Ibaiek ez dioen entzun, ez? Noski, 185, esan genuen, hori da bi urte bai pasatzuten proposamen bat, EH Bilduk, eta han bazion puntu bat, ez bazela iristen ez dakiz zer nolako portzentaia atezateko sistema jarriko zela. Idatzita dago. Suposatzen dut, galdera hori noski Ibaientzat zala, esateko, atezateko sistema jarriko duna, ala ez. Nik esaten dizuet, nik gure eskualdin badago, ez atezateko sistemari jarriko, baizik eta 5. edukiontzia jarriko da. Ez da utziko, gure indagun bezala. Mila esker Josi Nazio, Olatz, nahi dezunean. Bai, nik mailaren inguruan, osatu zen maila horren inguruan planteatu nahi zenunarekin, esan nahi nizuke maila hori itxurakeri hutsa izan zala, nik maila hortan hainbat datu eskatzen nituen, eta ez ziaten ematen, eta gero ikusten dituen publikatuta prentsaurrekoan. Zian gaizerrenda itxiak, proposamenak sartzeko aukerari gabe. Horregatik, altxa ginen maila horretatik. Nik uste dut bidea, galdetzen dezunean bidea heziketa dela, heziketa behar duela izan, eta aitortu behar dut gure eztabaida politiko, azken finean politikoa bihurtu da eta hori txarra izan da gaiarentzat, hondakin bilketa gaiarentzat berez, baina eztabaida horretan zerbait positiboa hartu beharko banu, nik uste dut herritarrak are eta kontzientziatu dagoak gaudela hondakinak egoki sailkatu behar direla. Mila esker Olatz, Ibai, nahi dezunean. Bueno, ni saiatuko nahi zerantzuten egunekota. Uste klabea hemen hori dela, ondo egitea. Eta bosgarren edukiontzekin mugabak egun daude. Nei, sinceramente, bai iruditzen zait edukiontzi bizko sistema honek momentu honetan 128 batetik 174 batea pasagea, urtarria 176, otsaila 178, karnabalak. Martxoan 174 berriro, hortan gaude ez, nire zait bai ematen digula aukera, bai alde badian kontzientziazio lana eskezin besteko, hemen gakoa etxean hasten da, eta hor iruditzait asko dagoela hoendikan, edo zerbait badagoela hobetzeko, beti dago hobetzeko. Iruditzait auzokonposta eta autokonpostaren bidez baita hor iristeko zifra baita ematen digula hoendikan margena, eta gero sorkuntzan gutxitza iruditzait dela klabea. Orduan, bai sinisten dut, 2 urte dauzkagula hoendikan, 185 horta,
iristeko. Hala ere, helburu nagusi Europar Batasuna jartzen ziguna, eta gu gure buru jartzen diguna lortu dugu, eta aixe pasa ere. Eta hobetzen jarraitzeko badaukago gu margena. Eta azkeneko gauza bat, iruditzen zait inbertsio egina dagola, eta inbertsio hau, bueno, ez daukagula herritarrei zerga gaion bidez, beste inbertsio batzutara bideratu behar diru bai. Mila eskeri bai, eta bukatzeko, Peio, nahi duzunean. Bueno, nik hemen garbi ikusten dut, nik behintzat, nik ala ikusten dut, Bilduk konfidantza gehiagirik ez duela bizilagunen gain. Nik uste dut bizilagunak aukerak emanezko eta medioa jarrizko, ondo egingo ditula egin beharreko lanak edo eskatzen zaion lanak. Egin didazun galdera, barkatu tala izango da, baino enaiz goatzen. Baino, egila da, guk talde bezala parte hartu dugula gai honekin, hondakinen gaiean, eta ez dakitzen bat bilera izan ziren, 6 edo 7 edo udaletxean bertan egiten ziren, eta guk hor egin genuen lana, beste zenbait talderekin. Hoi izan da gure partizipazioa, baina barkatu, seguru asko, zuk esan dezun bezala, jasoko gendun gonbidapena eta ez genuen erantzun. Baina ez goatzen, baina hala izango da. Oso ondo, mila esker, Rebeka. Tolosa txukunean txanda, Kristina Martijak egingo du galdera, eta gogatu, galdera zuzena, irikia. Bueno, estrena esan nahi nuke zaila egiten zaitela Tolosa txukunen izenean hitz egitea. Hori plataforma hori sortu zen bere garaian, nola beste bilketa sistema bat defendatzeko, eta izan zuen ibilbidea, eta gaur egun uste nire izenean hitz egiten detela, eta agian beste, hemen zaudeten beste izenean ere. Nik konbidatu nahi zintuzkete denak, eta Eskarabajo Berde eta Katalandar guzti horiek Amalur jardunaldi mildotik Tolosan bisita gidatu bat egitera. Eta bisita hasiko nuke... Errespetua mesedez derontzat, bale? Grabatzen egia. Tratu berdina da. Bueno, baimena ematen diazu bisita gidatu bat egiteko Eskarabajo Berdekoekin hasita eskola musika pareko parean, kontenedoren inguruan, soldadu kaletik segi, gero 66etik pasa, gero Meskalen pareko kontenedore paretatik, gero Agintari kaleko amaieran han bukatuko nuke. Galdera mesedez, bai. Ematen diazu baimena bisita gidatu hori egiteko? Galdera ez dakit ulertu dan. Ez dago, bale. Horrengo eragiera pasako gea, Tolosanko Gorkarregik egingo du galdera, altxa mesedez. Baixo, bueno, jakin da, lehen aipatu dezu ere bai, Tolosan zein garrantzitsua diren komertzio, ostalaritza eta zerbitzuen sektorea, eta barne produktuen 1,5 izan da, eta kontuan izan, Tolosan 1.500 pertsonak garela lan egiten dugunak, beharrezka ikusten dugu elkarlana, udaletxea eta elkartaren artean. Orduan, ikusi dugu zuen programan, komertzioko departamentua sortzeko intentzioa dezutela. Jakineko genuke, orain arte bezala jarrituko dugun, edo elkar adostuko dugun, bai, komertzio horren, departamentoren sorkuntza, eta baita teknikariaren. Jarrik asko. Bale, ni esker. Karo, aurrekoaren ordenari jarraituz, orain honetan olatzek izango du hitza. Minutu bat. Bai, nik uste dut eta guk gure proposamenean sartuta daukagu, ez? Merkataritzako sail berri baten eratzea. Udaletxean merkataritza taldearekin erabat bat egin behar du. Uste dugulako gainea, merkataritzak markatzen duen hildo estrategikoa bat egin behar duela herriak markatzen duen estrategia horrekin, ezta? Eta horretarako derrigorrezkoa da sail berezi hortan batea lan egitea. Gainera, nik aipatu nahi nuke hemen merkataritzaren inguruko bilera ezberdinetan aritu naiz eta Tolosan elkarteak egiten duen lana eredugarri izaten da beste hainbat herritan eta udalak hori aprobetxatu egin beharko luke. Bai, lehen debatean atera dan publiko-pribatuaren osagarritasun horren baitan, eta azken finean, zuen sailean zuek dakizkizuelako zeintzuk diren arazoak eta zeintzuk diren zuen beharrak, ez? Noski baietz. Mila esker olatz, Ibai, nahi duzune. Bai, argi dugu baietz, hau da departamentu, guk ere programan sartzen dugu departamentu propio egitea, pertsonala propioa izango duena,
legealdi honetan sariak ere irabazi ditugu, merkataritza elkarteekin eta merkatari guztiekin egin behar daukagu lana. Zentzu batean, botere edo indargune ekonomikoa zaretelako, baina herri dinamiko baten sustapenean ezinbesteko tresna zaretelako. Kale nagusi ikusi besterik ez dago, bera lauden da irikitzen lagundu, beste 3 pribatuki da ireki dira, eta zer nolako bizitza hartu duen, urrengo larun batean gaina jai bat ospatu behar dute. Beraz argi daukagu merkataritzak herri hontan daukan indarra, ez? Eta merkataritza eta departamentuari lotua argi daukaguna baita larun bateko azokak sortzen du dinamismoa herrian, eta horrek nola indar berritu behar da, eta indartu behar da, eta jarraitu behar da hori sustatzen, ze hori iman bada eskualdera, eta Tolosa, eskualdeko jendea eta probintziko jendea Tolosa etortzeko larun batetan, eta beti dago zerbait idea horrekin jorratu nahiko genuke, bai noski. Mila eskeri bai, Peio nahi duzuna. Bueno, hemen esan egia, herritarrekin kontatu behar dugula, eta nik uste dut sinisteko dala, denak ados gaude gauza horietan, zuen indarrekin eta herritarren indarrekin kontatu behar dugula, udaletxeak. Eta noski, antolatzen baldin badia, antolatu beharko den bezalaxe, gauza antolatutako gauz bat, organizazio bat behar du, komisioa dela edo dena den, noski, eragilekin edo hori bultzatzen dutenekin ez baldin badugu kontatzen, zertako montatu ezerrez. Beste gauza da, gero hor egindako proposamen eztabaidak eta gainontzeko eginda gero, udalak hartu beharko du bere erabakia, nola jokatu behar duen hor komisioetatik ateratzen denekin. Eta hor bai, udalak bere plenoan eta bere zinegotzikin eztabaidatu beharko ditu hortik ateratako proposamenak eta nola atenditu, eta bar, baino noski, ez baldin badugu herritarrokin kontatzen, zertako montatu ezer. Mila esker Peio, eta bukatzeko, Osinazio. Bai, denako aipatu dugu ez, merkataritzak duen garrantzia Tolosan, noski. Elkarlana ezinbestekoa da elkarlana. Ez dakit, egin daiteken bestela lana merkataritzaren alde zuen gabe, ez dut ulertzen. Eta, ordu, noski, erantzuna, bai, elkarlana lehenengo egunetik, gure eskualdin badago. Mila esker. Osondo, Tolosaldea osasun publikoaren alde koordinazioaren txanda, Javi Arana, altxa. Barkatu, nik irakurriko dut, eta zuen presakin eta zuen abiadurakin ez nago oso ituta. Bueno, gure galdera, hasieran zuzenduta zegoen Olaz Peonentzat, beste alkate gehien iritzia badakigulako parte hartzen dutelako gu prestatutako mai inguruan. Olatz, zuzentzaren zara galdera. Gainontzekoak erantzun nahi baldin baduzu, baita ere erantzun. Zuzeuk eta zure alderdiak benetan uste duzue baldin eta klinika batek beste eskualde ospitalek baino eren bat txikiago badu plantilla eta klinika honek ez badu behar adina azpiegiturarik eskualdeko 75.000 biztanleak atenditzeko eta klinika horretako langile publikoek baino baldintza okerragoa badituzte eta soilik 140 badu dedikazio osoa. Eta klinika horrek antxe bertan ez badu larrialdietan, guardiako medikurik traumatologian eta zirugian, eta ez badu mediku lokalizaturik oftalmologian, otorrinologian eta urologian. Eta klinika horretan mediku orokorrak ari badira espezialista bezala lanean eta batzuetan mediko jubilatuak eta abar jarraituko nuketzete arrazoia badaude, baino ez daukagu denborarik. Benetan uste duzue baldintza horietan klinika horrek eman dezakeela kudeaketa publikoko ospitale publiko baten kalitateko bereko harretarik edo antzekorik. Eta gainontzeko alkate gaiei galdera ere bai da, zer egiteko prest zaudete egoera honekin amaitzeko. Mila esker, galdera orokorra da, beraz, orain honetan Ibaiek. Bueno, argi dago, eta leno
Peiok esatezuna, ez? Pertsonak klinikako personalak oso ondo lan egiten du, arazoa dana pertsonal falta badagoela, eta horrek sortzen dituna da, arazoak aurre ikusten zen, ampliazio bat 2011an, kasualidadez gu legealdian, hau da, udaltalde legealdian edo agintemaki hartu, baina 2 egun lehenago horre lizentzia sinatu zen, obra hori ampliazioa izagauzatu, ondorioz, pertsona gehiagori hartatzen zaie leku berdinean, horrek azkenen arazo badakar, kudeaketan bertan eta herritarrei eskaintzen zaion zerbitzuan. Gu zertarako prest gauden argi daukagu. Osasun zerbitzu publikoa izan dadin bermatzeko eta horretarako itoa lehenengoa azaroan ikusten dugu eta bigarrengoa ikusten dugu legebiltzarrean bidez martxan jarri duguna. Hau da, lan maila eratu, bakoitza jarri zela bere plangintza mai gaina eta gu badakigu edo sinisten dugu gurea dela hobena efizientzena ekonomikoki eta herritarrentzako zerbitzu hoberena eskainiko duna. Beraz, hor jarraituko dugu hurrengo 4 urteetan ere lanean publifikazioa bermatu dadin. Mila eskeri bai, Peio, negezuna. Bueno, nik lehen esan dudan bezala gu errepatuko gea zerbitzua behar den moduan ematen den. Eta hori exigituko dugu. Hortik aurrea, zenbat langile dauden, enpresa gestionatzen duen baitan dago hori. Beraiei dagokio, ez besteei. Guk zerbitzua exigitu behar dugu. Eta langileen baldintzak sindikatu eta enpresarien kontuk dira. Nik sindikatotan sinisten dut. Enpresariengan ere bai. Beraien papera da. Uzte zaiogun bakoitzai bere lana egiten. Mila esker, Peio, Jose Ignacio, negezunean. Bai, oso labur. Bueno, ardura noski Osakidetzarena da. Osakidetzak bermatu behar du kalitatea, zerbitzuaren kalitatea eta bere ardura da. Eta noski, etorkizura begiratuz, hor dago lan maila, sortuko den lan maila, eta utzi dezagun noraino iristen da lan maila hori. Mila esker, Jose Ignacio, hola, negezunean. Bai, nik Javi esan diezazuke dana da, adierazleen arabera, Asuntzion klinikak eskaintzen duela beste eskualdeko klinikak eskaintzen duen arreta kalitate berdina. Hori esan diezazuket. Beste gauza bat, eskumena jaularitza balima da eta desabentalak balima daude, jaularitzari eskatu beharko zaizkio eta horri jarraitu behar zaio. Ni ez naiz medikua, ni ez naiz erizaina. Orduan, baina hala ere badakit aipatu dituzu hainbeste gauzan artean, gauza batzuk, hainbat gauza aspaldikoak direla eta aspalditikan soluzionatuta da, hola ez. Baita ere badaude beste zerbitzu batzuk Asuntzion klinikak bereziki ematen dituenak eta beste klinika batzuetan ez daudenak eta ari naiz hitz egiten soziosanitarioaren alorrean. Segurazki ni baino hobeto ezagutuko dituzu Javi. Mila esker, Olatz, Rebeka. Galtza hundi euskera taldearen txanda, Joseban Justegi etxartek egin dugu, galdera zuzena da. Saiatu naiz. Bueno, ea galdera nola ateratzen den, gauza da, lehenengo debatik honetan edo, kuriosoa egin zait eta igual da formatuarena, baina formatu honetan bezala, beste telebizatan eta beste hartan ere ematen da, ez? Kurioso egitu zait, egitea kultura eta euskera, kirolak eta euskera, osasuna, euskera ez daipatu, zaborra eta ez da izan, zaborra bat egudala, gai izarra, ez? Orduan, lotu ditut bi kuriosidade hori beste kuriosidadearekin. Claro, daukagun eskema horrek eramaten gaitu Tolosan euskararen erabilera dagoela 195ean. Eta ezagutza hortik asko zegorago dago, 170 inguru. Orduan, justu 195 da eta zabor tasaren mailan azpitik dago. Orduan, zer egingo duzue euskararen erabilera Tolosako esparruetan gora egin dezan edo esparru batzuetan bereziki gora egin dezan. Hori da galdera. Mila esker. Peio, orain guntan, zure txanda. Bueno, lagundu bai. Baina garbi utzi nahi dut. Eta uste dut badagoela hortan difentziagen artean. Garbi utzi nahi dut lehen esan dudana. Nik pertsonaren askatasunan asko sinisten dut. Eta ez naiz sentitzen inor behartzeko zenbait gaietan edo derrigorrezkoa ez den gaietan bintzat. Ez naiz nor sentitzen. Beraz, erabilera
Bueno, errestasunak badaude, bai, baldin badaude, aurrea. Ez badaude, orduan bai jarri. Orduan bai. Eta maila hortan laguntza, bai. Baina nik derrigotzea inor, hizkuntza batean edo bestean hitz egitea, ez. Nekin ez kontatu horretarako. Laguntzeko bai. Mila esker Pello, Jose Ignacio, gaituzunean. Bai, bueno, ja erabat ados Pellok esan dura, baina, bueno, nolabait matizazio batzuk. Nik ez dut nahastu, ez hondakinen asuntua eta ez euskararena. Ez dakit du nik uste dut horrelako nasketa, ez dakit formatua ala den ala ez. Nik ez dut ala ikusi behintzat. Gero, zer egin, noski, guk nik esan dudana, esan dut, euskararen ezagutza, noski, altua dela Tolosan, eta gazteetan ia erabatekoa, ez? Eta noski, nolabait bultzatu euskararen erabilera. Eta hortan egin dira gauzak, aisialdian, kiroletan, eta baina nik ez dut haustu, udalak nahastuko zuten, baina nik ez. Laguntza bai, esan den bezala, laguntza bai, baina derrigorrez egitea gauzak ez dara. Mila esker, Jose Ignacio, Odatz, gaituzunean. Ni saiatu naiz zeharkakotasunaren kontzeptu hori, baina egia esan minutu batean hainbeste gauza esan nahi ditugu eta goaz kataka ez, eta gaina segundero aurrian daukazunen oso zaila da. Baina bai, egia da, gu kulturaren barruan zeharkakotasunez, hau da, udaleko sail guztietan markatzen dugu euskera, baina markatzen dugu generoa eta markatzen dugu baita ere kultur ekitaldiak, ez da. Euskararen, esan dut, euskararen normalizazioaren barruan, bizi iraupena bermatua dagola, baino ez bere bizi indarra, hori da nik aipatu dutena. Eta horretarako, derrigorrian berriz ere kolaborazio publiko-pribatu hortan sartzen gea. Guk hor programan aipatu deguna da aisialdiko garaian, eta gehien bat gaztei begira, hainbat neurri hartu beharko direla hori gazteek euskeraz bizitzeko baita bere aisialdi garai hori, ezta. Konkretuki ez dugu programan jarrita, baina izandako bileratan ateatako hainbat ideia bat aipatzearren. Adibidez, udalak atera dezake beka bat, izena handia duen kirolari baten izenarekin edo haren laguntzarekin, adibidez, entrenamentuetan, askotan entrenamentuetan hitzak erderaz aipatzen dira, hiztegi moduko bat nola esaten dira hitz horiek erderaz, ez? O falta, o ez dakit, bueno, bat zehatza aipatzearren, Mila esker, Olatz. Ibai, zure txanda. Gure aldetik lehen osaten genuen esparru lan egiteko gogoa, ez? Argi daukagu bat enpresa mundua da, lan mundua, enpresa edo lana, horre plangintza zehatzak marria eta diru laguntzak enpresei eskaini eta sustatu euskara planak egitea. Argi daukagu, aisia eta kirola, eskolatikan kanpo detektatua daukagu, eskolan aurrek euskaraz hitz egiten dutela, baina eskolatikan kanpo beraien eta aisia eta kiroltan zenbat denbora ikusita sartzen duten, oso importante iruditzen zaigu hor eragitea planak gauzatzen, kirol elkarteekin eta bar, zertako ohitura bilakatzeko beraien arteko harreman hortan euskara izatea hizkuntza behikularra, euskara izatea doakoa ikastea, hori baita argi daukagu, ez da desprestigio bat bezalatuntzako den bezala doakotasun hori, gutzako ez da eskubide bat. Eta horri lotuta harrera, hau da, kanpotik zen pertsona guzti horiei, harrera egiten zaien protokolo hortan badagolako bideratzea euskara izatea beraientzako ere albalitz behintzat lehenengo hizkuntza, ez? Eta gauza horietako eskualde honetatik eragin beharko dugu, ez Barakaldo batean. Hor jartzen ditugu fokoak edo indarguneak. Mi esker, Ibai, Rebeka. Eta bukatzeko onbereneak hartuko ditza, Mikael Lolano. Eskerrak, antolaguntzai momentanotatik, zuri dobatzea ikastaltatik, denon azkazu Mikael, zuez. Eta, bueno, aurten adinganiko bi urte gehiago, onbereneak 18 urte ditu, eta, bueno, 8 urte PNV-entzat, 8 urte bilduntzat. PNV-en 8 urtetan onberenea mapatik ezabatu zenuten, lan orokorren. Mikael, mesedez, galdera irekia eta orokorra, balazioa. Eta, guain, mantenute deu, eta, bueno, bildukin, abixe, urtek paseitea. Eta, bueno, 2008ko zita bat, Nortiez de Gipuzkoan ateatako 2008ko abenduaren 23an, Tolosako alkateak esan dakoa. Bonberenea tiene legitimidad, pero le falta legalidad jurídica. Y esperamos materializarlo en 2013, se compromete. Pueden estar tranquilos. Eta, bueno...
galdera. Bai, nola abordatuko zuen bomberen gaia etorkizuna? Mila esker. Horen kontan, Jose Ignacio izango bitza. Bueno, lehen aipatu da, ez? Nolabait hor gaude udal plangintzan lan egiten eta bueno, ikusiko dugu zer nolako bideratasuna dakan bonberenea asuntua. Nik egia esan ez dute zuzenean ezagutzen eta nik nahi nuke zuekin nolabait hobeto ezagutzea gaia, baina hor ekugo nuke nolabait bideratzeko asuntua, ez? Mila esker, Olatz, zure txanda. Bai, Asteasuko gizonak badu izena eta badu abizena. Luke Uribe Etxeberria da eta Asteasuko hautagaia da Eusko Alderdi Jeltzaletik. Tolosalde topak antolatutako mai inguruan, uste dut bailarako azala, uste dut Asteasu Tolosaldeko bailaran dagoela, bai, eta guk PNV-koak erabakitzen dugu, gure izenean zein dan ordezkari egokiena, bada ezpada ere. 8 urtetan PNV-k ez du bonberoenea ezabatu. Hori ez da horrela izan eta zuk hori badakizu. Nola abordatu behar da? Guk bonberoenea San Estebango plangintzan mantendu behar da. Bonberoeneak egiten duen eskaintza kulturala izugarria da. Udaletxeak ezingo luke eskaintza kultural hori. Horregatik pentsatzen dut udalak gorde egin behar duela eta zaindu eta lagundu egin behar duela bonberoenea. Baina baita ere pentsatu behar dut bonberoenean proiektua uztartu behar dela San Esteban auzoko bizilagunekin. Hori ere derrigorrezkoa dela. Mila esker Olatz, Ibai nirezunean. Bueno, nire aldetikan, bat, barkamena gauza behar minio matxo jundialako, hasi, klaro. Bi, plan orokor bat aldatzen egia, plan orokor horren lehenengo onarpena amantzaio, eta lehenengo onarpen hortan dago puntua, jartzen duna, plan berezia, irigintzako terminologian, baina agintzen diona bonberok eta ferialekoak, baina bonberok bertan gelditu behar dula. Ez bonbero kontzeptu gisa, etxeak. Gutzako, Euskaldunontzako bezala, baserriak izaera bat badu, hau da, paretek, ez dira lau pareta bakarrik, izaera propio dute eta bonberok badu. Bonberok irabazi du dena, lehenai grazia ematen dit, sortzailei bizkarra eman diegula ematen denen, sortzaile nagusiak herrian zuek zaretenean, agenda ikustea besteik ez dago, eta argi daukagu beste gauza bat, eta azkeneko bi urtean auzoakin, San Estebanekin hartu duen konpromisoa, inbertitzen egon behar dela, etxoen gabe biharkoa, zergatikan beharra duzkela, azkeneko urteetako urtero 40.000, eta iaz 60.000 euro inbertitu zian, eta jarraituko dugu inbertitzen, auzoak beharra dauzkagulako. Beraz, bonbero gelditzen da, eta auzoa eraberritzeko konpromiso hartzen dugu. Mila esker Ibai, eta bukatzeko Peio. Bueno, lehen bestengatik esan dudan bezalaxe, bonberenengatik esan behar dut. Eta da, ni behin edo behin izan naiz, baino asko jakin beharko nuke, seguro asko jakiteko falta zait, ez da? Baina bonberenea ez da bakarrik Tolosan ezagutzen, kanpon ere asko ezagutzen da. Eta alrebes ere esango dut, zenbat jendek ezagutuko du Tolosa zuei esker, zuek ona ekarri dituzuelako. Beraz zuen lana nik uste dut hemen denak garbi dugula eta eskertzekoa dela. Eta noski, aprobetxatu egin behar ditugu zuek bezalako jendeak eta noski, ia zertan lagundu dezakegun, nik orain ez dakat zer esatik, baino mereziko zenetekela atentzioa zuen lana ikusita ez da gutxi. Mila esker Peio, honekin bukatuta ematen dugu, hasieran esan dugu denboran zorrotzak izango ginela, eta orain minutu batzuk baditugu, publikotik norbaitek galderen bat bota nahiko balu, gogorazten dizuegu galdera orokorra izan behar duela, galdera kategaiek guztiek erantzungo dutela, eta orden honi jarretuko genuela. Galdera oso da. 2011 urtean, Tolosako udala sinatu zuen Covenant of Mayors, edo alkaten ituna. Europar Batasuna bultzatutako ekimen bat, eta honen arabera CO2 diosio karbono isurketak 100% aurkeztu behar ditugu 2016. 2016 dakatu? 2008ko. Orduan jakin genuen zer punturaino duen garantzia itun honek zuentzat eta zer neurriak aurreikusten dituzuen. Mila esker, Olatz, zu hasiko zinaka. Bai,
inguru giroaren errespetuaren aldetikan bere biziko garrantzia, ez noski baietz. Nik orain neurri zehatzak esateko ezin dizkizut esan, ez naizelako teknikoa, baina egia dana da, udaletxean dauden teknikariak hartu, haiekin batera, plangintza bat egin beharko dela, itun horrek esaten duen hori bete ahal izateko. Mila esker, Ibai, zuetxan. Bai, leheno aipatu ez, inbertsio bezala energia efizientzia eta Smart Cityaren inguruko plana, ez? Guk argi daukagu, argituz programa guantxe bertan jarri du diputazioekin eskutikan. CO2 isurketaren erantzule nagusietako bat hondakinak ziren, eta hondakinekin kriston egurra eman diogu, baina beste bi kapitula dauzka. 20% efizientzian irabazi eta 20% sorkuntzan lanekin. Sorkuntzan orain legalki juridikoki zaila dago, primak kendu dituztelako eta peaje sortu dutelako energia berriztagarrietan. Hala ere, mapeo bat egitekotan gabiltza, herriko eraikinetako teiatutan, zeben nun jarri dizken plakak ikusteko. Bestalde, Rubi, Katalunian dagoen herriakin, harremanetan gaude, beraiek efizientzia iri dagokionez egin duten planakin. Gaur egun azpi egitura da argiteria guztia egokitzen dugu ledakin, baina Rubin oso aurre hau daude, referentzia dira estatuan, eta bisita bat egitekotan gera, hauteskundeak pasa, eta bela, zergatikan gutzako kriston garrantzia daukelako, eta horregatik inbertsio planean sartu dugu energia efizientziaren gaia. Mila esker, Peio? Bueno, horiek orientagarriak izaten dira, helburuak izaten dira, eta nondikan jo behar dugun, eta nondik noruntz abiatu iristeko, ez da? Eta hori kondutan hartu behar dira, zeren horiek ez dira nola nahi botzen dien datuak edo puntuak, ez da? Eta nik uste dut, horretan ari girala. Beste gauza da, fetxak ere jartzen dira, baina fetxak ez dira izaten ere itxilak, zeren, herriak, bakoitzak beren zirkustantzik eta izaten dituzte. Baina noski, datu horiek noski importantia diala. Horiek ez dira ateratzen kuadrilla baten botadurako. Azterketak eta azterketa oso sakonak eginda gero gotzen dira, beraz, errespetatu eta saiatu inberko dugu lotzen helburu horiek. Mila esker, Peio, eta bukatzeko, Josina. Bai, guretzat erabateko importantzia noski, eta tresna ingurumen plana bidez, aipatu den bezala noski. Mila esker, beste galdera ematiteko aukera badago, hor fondoko, etxoen, Rebeka, gizonarek altxaudu eskola gaitzi. Ez, laseles. Galdera orokorra izan behar du eta akate gai guztiek entzun behar dute. Bueno, eskola munduan ibiltzen naiz eta orain laizter azterketak izango ditugu eskola eta unibertsitate munduan. Orduan, 4 urte hauetan eze asignatura zintzilik gelditu zaio Tolosako udalari. Eta era berezi batean akateari bera dalako gidaria, autokritikaren beharra badago. Orduan, ze asignatura zintzilik garrantzitsua zintzilik gelditu da egin gabe 4 urte hauetan. Bale, mi esker beraz beste valorazio bat legealdi honena. Kasu honetan, Ibaiek izango du hitza lehendabizikoz. Asko, 4 urte ez da ezer, horregatik nahi ditugu beste 4. Asko, bizikidetzan hasteko, pauso asko, alderdien maila sortzeke daukagu. Hau da, individuotikan hartago, norberatikan hartago, maila politikoetan zeresana daukaten familia politikoiek elkarrekin elkartu eta oinarri batzuk finkatzeko. Asko daukagu egiteko, energia efizientzia aipatzen genuen txe, hor hasi besterik ez gara egin. Eta hor etorkizuneko Tolosa marraztu beharko dugu. Etxe bizitza hutsak, 8, 9 dauzkagu hutsak. Etorkizunean kurba demografikoa datorkigun bezala datorkigu, erronka izugarria dauzkagu. Horregatik argi daukagu 4 urte ez direla aski. Parke Elosegi 2016ko abenduaren 31an ordaintzari amaituko diogu. Horrek emango digu eskuragarri beste 1 milioi bat inbertitzeko. Beraz, gauza asko dauzkagu eta bitartekoak etorriko zaizkunak indartsuago izango dira. Beraz, gogoa daukagu jarraitzeko. Mi esker Ibai, Peio nezunean. Ibai, beste 4 urte esaten duk, izango ituk. Eta nik barrun egon nahi diat horretan laguntzeko. Bizikidatzean hain xuxen.
Zeren uste dut, beste gai konkretutik aparte, herri hontan eta beste herritan, bai, bine Tolosan gaude eta Tolosa eta zari gera. Eta inxusen uste dut, hortan badugula aulezi desentia. Herri hontan jende asko sufritu du. Eta asko sufritzen jarraitzen du. Hain xuxen, nik aurkezpena egunean, egin nun ikurrina. Udaletxeko plazatik kenduko nuela, edo erretiratzeko eskatuko nuela, esanez, zergatik, errespetua dalako bizikidetzako zutabea edo oinarrizko behar den erramenta. Errespetuik ez baldin badago, ez da ezer ondo ateratzeik. Eta errespetua da, gen ideien gainetik. Bukatzea junpeio. Hoixe da ba. Mila esker, Jose Ignacio, negezune. Bai, bizikidetza aipatu da, eta noski hori oraindikan ere asignatura da, eta zu, Jose Agustin Oktabitza lanen, eta, bueno, dik behintzat, hortik jarraitzeko eskatuko nizuke. Udalari dagokionez, nik uste elkarrizketa eta gobernu estiloa aldatu behar dela. Elkarrizketa gehiago behar dela eta gobernu estiloa aldatu behar dela. Nire ustez hori izan da akatsik nagusiena. Ikusi ditugu lehen aipatu dut. Hemen alkate dekretuak egunero aritzen dira. Eta plenoak zer ematen dira plenotara? Nola egon dira plenoak? Gutxak? 17 zinegotzi, 2 funtzionario eta 2 periodista. Hori izan dira, gehienetan izan diren plenoak. Orduan, nola baitorz, akatsak ari gara ditugu, eta nola hori ere konponduekin behar da. Mila esker, Jose Ignacio, Olatz, bukatzeko. Bai, autokritika danantzako da beharrezkoa. Nik uste dut gobernuan dagoen antzako eta oposizioan dagoen antzako baita ere ze horrek laguntza zaitu aurrera egiten, ez? Nik uste dut utxuneik handiena izan dela alde bakartasuna, oposizioarekiko behintzat begirune eza oso nabarmena izan da, Jose Ignacio aipatu ditu kinu batzuk eta bizikidetzaren inguruan erabat bat nator oraindikan lan asko dagoela egiteko eta horren bidetikan pauso handiak eman beharko ditugula gure herrian oraindikan errespetuz, personei errespetuz, gehien bat ezberdin pentsatzen duten personei errespetuz. Hori da, esan egin duena. Mila esker, azken galdera bateko tartea badago, hor eskupare bat ikusi ditut, hortik. Kogoratu galdera irekia eta denek erantzun dutela. Kaso. Altxatu mazkera. Ez ez altxatuko segururi jarriko naiz. Nera goite segite, ez importa. Bueno, ez ni, azkeneko urte hauetan Tolosan bi egoera oso antzekoak eman dira, ez? Privatizazioaren bidean. Bata izan zen goen dela urte gutxi, gerontologiko publiko bat itxi ziguten Euskal Herri plazan, ez? Garai hartan, AJ zegoen diputazioan eta zegoen baita ere udalean. Gaur egun beste saiakera bat egon da, ez baita ere, soek kasitakoa eta PNV-ek jarraitzen duena martxan. Eta da, beste saiakera hau izan da, osasuna baita ere privatizatzea, ez? Bi egoera hauek eman dira denbora oso laburrean, ez? Eta justo Tolosaldean eman dira, ez? Garai hartan, gerontologikoa diputaziorako zen. Galdera puto gaztea. Garai hartan, gerontologikoa zen, PNV-rentzat, boka insignia ditzen zioten, ez? Baina, klaro, itxigin zuten eta gero privatizazioak zuten. Orain berriro beste saiakera bat. Galdera da, hau, ez aizu ezuei inposaketa iruditzen, bi egoera hauek, zelen, asko aipatu dituzue, zabor, bilketa, patata, danak inposaketak. Privatizazio, bi eredu privatizazio zaila hauek, ez aizu iruditzen inposaketa direnik? Bale, mila esker, orde naia galtu dauket, ez dakit, zeti baiek ez, bai. Nei iruditzen zaiten da, zenbait hitz erabili dira toten bezala bindagarriz desgastatzeko udalekimena, ez? Inposizioa iruditzen zait, bai, iruditzen zaiten bezala, osasun publikoaren inguruna 17.000 sinadura bildu zirela, ez?
Juridikoki udalbatzak dauka erantzunkizuna, udalbatzak erabakitzen du gauza batzuk, beste gauzan diputazioa, beste gauza batzan jaurlaritzak, argi daukatena da gu behintzat herri dinamika mordo bat eman ditugula aurrera, eta ikusi besterik ez lehen ematen dituen zifrak, eta horiek horrela dira, ez kontabilizatzen plenoan dagoen publikoan arabera, ze udal politika eta batez ere antolaketa, antolaketa politikoa pleno batena da, muermo bat, inorrek ezaten teatzen, ez baldin badago gainean jarrita. Azteko, idazkariak nola irakurtzen duen ikusita. Baina, iruditzen zaitena da, parte hartzean dinamika berriak indartu behar ditugula, eta parte hartze ordenantza potente bat egin behar dula udalak, beste batzuk hasi dian bezala. Argi eta garbi. Mi eskeri bai, Peio, nahi zunean. Bueno, nik inposaketa, ez diot denari inposaketa esaten norbaitek erabaki dulako. Noski demokrazian gehiengoak erabakitzen du. Gai hauetan, ez dut uste herritarrak hainbesteko iritzia izan dezakegunik, zeren gauz tekniko askoren baitan egoten bai dira proiektu hauek, diru baitan ere bai, eta diru kontuak instituzioak dakite nola dauden eta zergatik dauden horrela eta bar. Beraz, nahi gai horiek bere lekutan uste dute eztabaidatu behar diala eta erabaki behar diala. Baina noski, herritarrei gaizki iruditzea edo faltan botatzea gauza horiek publikoak izatea eta bar, eta zerbitzu horiek izatea noski baietz. Ni ere horrekin ados nago. Mi esker Peio, Jose Ignacio, nahi zunean. Bai, erabakiak, almenak duenak hartzen ditu, ez? Hala eta guzti, osasunari dagokionez, eta uste argi izan naizela. Naiz eta Eusko Jaurlaritzak izan almena, nire ustez, eta gure ustez, nolabaiteko lan mahai bat osatu behar dugula, eta nolabait adostu, nolabait horren etorkizuna, ez? Eta partaiditzari buruz, noski, partaiditza ordenantza jarri behar dela, erabat ados. Mi esker, eta bukatzeko, Olatz? Bai, lehen aipatuet ez, Uzturre egoitzak Gipuzkoako Foru Aldundiaren kontzertazioaren esker eskaintzen duela bere zerbitzua ez, zerbitzu oso ona. Agian esan dezaket, lurraldean degun onena dituen apartamentuak, ez dakit besterik badagon, nik uste dut ez, etxe bizitza komunitarioa, izugarria da ez, bai hori PNV-ek egin du, egia da. Demagogikoa iruditze zaitena da beste erakundei eskatzea norberak egiten ez duena, ez? Ze udaletxeak badauka etxez-etxeko zerbitzua, zabor bilketa hitz egin dugu, zabor bilketa bera azpikontratatua. Niri hori iruditze zait, demagogikoa.